Kaixo, Unai Zamoranonez ni eta gaurko honetan pilates zirkuito bat ekartzen dizuet. Prest gaude, 3, 2, 1, mugitu etxean, astera goaz. Bueno, gaur, erabili beharreko materiala, 2 ur botil izango dira, bai? Litro eta erdi, litro bat, zuek ikusi, bale? Besterik ez, eta autokarpa, bale? Berotzen hasiko gara. Zubiarekin hasiko gara berotzen, bai? Poliki-poliki, arna sartzerakoa gora, haizera bota eta bera. 10 errepikapen, 3, 2, 1, goazen. Poliki-poliki, bai? Arna sartzerakoan, ipurdia gora, arna sabota, eta bera, goazen 7. Zortzi, bederatzi, eta 10. Bale, oso ondo. Bale, eta beroketa bukatzeko berdina, baina orain hanka batekin, bai? Ez gora. Hanka bat airean, bai? Ipurdia igo eta hanka bat aurren utz, bai? Txandatzen jungo gea eta egingo ditugu 10 osotara. 5 eta 5. 3, 2, 1, goazen. Benen azkena, oso ondo. Bale, oso ondo. Hasiko gea, zirkuitoarekin. Lehenengo ariketa abdominalak, bai? Eserita. Hemen eseriko gea, bai? Eta poliki-poliki, bai? Atzera jungo gea. Pixkatxo bat, honeaino. Eta berriore poliki-poliki zuzen jarri arte. Arna sartu, atzera, hortxe, hori da puntua, bai? Arna sabota, eta gora, bai? Poliki-poliki eta kontzentratu. Begiak itxi, behi baldin badezute, bai? 15 errepikapen eta 3 serie. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Amairu, Amalau,
Bale, oso ondo, hori da, bai? Zuek atzera, poliki, eta puntu hori ja somatzerakoan ja abdominalak gogortzen hasten diala, orduan gora, bale? Eta poliki, lasai. Arnasa hartu, atzera juten geanean, arnasa bota, aurreruntz juten geanean, bai? Poliki, begiak itxi, erlajatu, bai? Bat egin dugu, amabosteko bat, amabosteko beste pi faltatzen zezkigu. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Besoak nahi zuten moduan, bai? Eta 15, bale, oso ondo ja gogotzen hasten dira. Bai? Eta lehen esan dugun bezala, poliki, arnasa hartu, jaisterakoan, arnasa bota, gotzerakoan, begiak itxi, lasaitasunez. Bale? Poliki, gogortzen jungo dira abdominala. Bai? Horrengo egiten ja, materiala sartuko dugu. Venga, azkenekoa, 3. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Goazen hor. Bale. Oso ondo. Bueno, materialarekin hasiko gea, bai? Eman badizute pixka bizkarra estiratu, bai? Agian lumbarrak kargatzen dira, bai? Estiratzen ditugu pixka lumbarrak. Bale, oso ondo. Materiala hartzen dugu, bai? Bueno, orain honetan, etzanda, bai? Zer egingo dugu? Abdominala berdin-berdinak landuko ditugu, bai? Mekanismo berdinarekin, baina oraingoan materiala eskuarekin, bai? Materiala eskuetan eta bicepsa ere bai landuko dugu, bai? Martillo esaten den bezala edo moduan, bai? Zer egingo dugu? Hemendik hasiko gea, bai? Besoak horrela. Arnas hartzerakoan, besoak beheruntz joango dira, bai? Zuzen jarri arte, eta gu pixka bat gora, bai? Arnas hartu, bai? Berriro. Pixkatxo bat, bai? Abdominal zonaldea gogorra jarri arte, bale? Ez hemen, eta ez da goraino, ez? Hemendik, bai? Pixkat somatu arte. Ben, 15 biderriru. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen.
Venga, bi gehiago. 14. Eta vamos. Bale, oso ondo. Lehenengoa eginda. Oso ondo. Bai, nik airea fuerte eta ustutzen ez eta botatzen dut, bai? Igotzen aizenean, bai? Lana egiteko. Arnasa hartu, relajatu, eta arnasa botatzen jun, igotzen garen heinean edo bitartean. Bale? Poliki, nik ere begiak izte ditut pixkatxoak gehiago kontzentratzeko lantzen ari gehan muskuluan. Bale? Bat egin dugu, beste amagusteko bi falta zaizkigu. Prest gaude? Venga, 3, 2, 1, guazen. Eta 15. Bale, oso ondo. Bueno, azkenekoa falta zaigu, ariketaz aldatzen dugu. Bueno, oso ondo. Jari ariketa egin ditugu bai abdominalentzat. Bukatzeko falta zaigu azkenekoa, bai? 15ko azkenekoa. Eta jarraian lumbarrekin hasiko gea, bai? Lumbarrak landuko ditugu, bai? Zonalde hau. Landuko dugu gara abdominal eta lumbar zonalde hau. Ben, guazen, azkenekoa, oroitu begiak itxi, kontzentratu, disfrutatu, lasai, mugimendu, lasaiak eta kalitatezkoak, bale? Ben, prest, 15ko azkena, 3, 2, 1, guazen. Eta azkena. Bale, oso ondo. Bueno, lumbarrarekin hasiko gea, bai? Bale. Etzan da, buruz bera, bai? Zirkuitoko urrengo ariketa. Hemendikan, bai? Lumbarrak lantzeko gora, hanka
gabe, hanka ez. Bakarrikan besoak, hurrengo ariketan, hankak landuko ditugu eta, bale? Prest gaude, berdina, 15eko 3, bai? 1, 2, 3, 4, bai? 15, bai? Ez bakoitzarekin osotara, bai? Eta bakarrik besoa, arnasa hartzerakoan, besoa bera, arnasa botatzerakoan, besoa gora, poliki eta kontzentratu, bale? Venga, ondo egin da, prest, 3, 2, 1, guazen. Ondo, lehenago ezki esan ezuet, 15 beso bakoitzarekin, bale? 15 eta 15. Egingo dugu 2 serie, bai? Eta 15 beso bakoitzarekin, bai? Ez 15 osotara. 15 eskubiarekin, 15 ezkerrarekin. 2 serie, bat egin dugu ja, bai? Bueno, ikusten zuten bezala ja lumbarrak kargatzen hasten dira, bai? Bakarrikan ariketa batekin. Ez da oso muskulu handia eta oso ondo lantzen ari gea ariketa honekin, bale? Bale, guazen bigarren seriearekin, azkeneko seriearekin. Prest, 15 beso bakoitzarekin, bale? Poliki, kontzentratu begiak itxi eta arnasa hartu, bale? Venga, prest, 3, 2, 1, guazen. Bale, oso ondo. Eta berriro ere, bizkarra estiratzen dugu pixkat. Bale, eta azkeneko ariketan sartzen dira 15 bider 3, bai? 15 bider 2 barkatu. Bale, kuadrupedia posizioan jartzen dira, bai? Zer egin dugu orain? Hankak atzera eta ipurdia gogorra jarri, bai? Hemen lumbarrak eta gluteoa landuko dugu, bai? Biak batera, bai? Ondo egiten baldin badugu, 2 muskuloak landuko ditugu, bai? Kontzentratu lumbarretan eta gluteoan. Eta indarra egin hankak gora degunean, bai? Eta hemen berdina. Hanka gora dugunean, indarra egin, eta gluteoa eta lumbarrak aktibatzen dira, bai? Bale,
hasten dira, oraingoan bai, 15 osotara eta 2 seri. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Oso ondo, bai, arnaz hemen, jun hartzen, jun botatzen, bai, nik behiak iste ditut gehiago kontzentratzeko, bai? Bale azkenekoa, gerentzegu, eta minutu bateko erlajazioa, bale? Venga, prest gaude, goazen azkena, egitera 3, 2, 1, kontzentratu eta goazen. Amaika, goazen. 12. 13. 14. Azkena, gora. 15. Bale. Oso ondo, bizkarra estiratzen dugu pixkat. Venga, bale, buelta ematen dugu. Eta abdominalak estiratzen ditugu pixkat. Bai, edo relajatu. Bai, pixkatxo bat. Bai, abdominalak zonaldea ikutu, bai. Relajatu, begiak itxi. Venga, relajatu ondo. Begiak itxi. Abdominal zonaldeari pixkat ikutu. Relajatu. Venga, eta 3, 2, 1, eta listo. Bueno, espero dut asko gustatu izatea, pilates zirkuitu moduko hau, bai? Eta etxean klase hau jarraitzea edo egitea, bale? Eta oroitu, mugitu etxean.